Azkeneko esportu eskatuko ditugu espetxaldi honekin. Badakigu esportua dela, bagoitza bere bizitza pertsonala duela, baina orain arte ondo egin dugun zela, batzen ondo bukatzea, batzen duintasunez eta azaldu ez duten eredu berdinarekin bukatzea, aske gune iraunkor bat gastatzen ari gara hemendik aurrera, hau bukatu arte, iraunkorra izango dena, 24 ordua, eta batzen behar bezala bukatzea. Eskerrik asko guztioi, zorionak, ez ezagunaztu eredu batzuek, zerate, herria gugela, hori eskara zerria, hori, nortia zaitu ditugu, eskerrik asko. Herria resia, eraiki dezagun!
guretako ore bat eta da ore bat da eskerrik asko guztioi eta zorionak hasteko. Hemendik aurrera, hau ez dara hemen bukatzen, gu zeratu bera planteamendu honekin aletxo txiki bat zartzen, bere garaian horretakoek jarri zuten, gu beste bat jarri dugu, baina ez ezagun aztu, gainontzean, datozen, epaiketa politiko, sententzia, jatarpen politikoi guztiei ere aurre egin behar diegula, horretarako ari gara osatzen ari babes hau, horretarako ari gara osatzen ari garesi hau, eta ondo goaz, irabaztera goaz, eta argi dago, irabaztiko dugula. Ziur gaudelako, biharko agunean, epaiketa politiko guztiak egituko dugula. Eskerrik asko guztioi. Espetxaldi honekin, badakigu esfortzu badela bakoitza bere bizitza pertsonala duela, baina orain arte ondo egin dugun bezala, goazen ondo bukatzea, goazen duintasunez eta azaldu ez duten eredu berdinarekin bukatzea, askegune iraunkor bat gastatzen ari gara hemendik aurrera, hau bukatu arte, iraunkorra izango dena, 24 orduak, eta goazen behar bezala bukatzea. Eskerrik asko guztioi, zorionak, ez ezagun aztu eredu batzuk, zerate, ez gaituzue, gelituko! Ez gaituzue!